Honetan ikusiko dugun nola erabili OpenBoard Arbela, oso ona da eta oso praktikoa, sistema ezberdinetan erabil dezakegu, bai Mac, Windows edo Ubuntu. Ubuntun bestera batera instalatu behar da, arazoak ematen du instalatzeko bertsio berrian, baina behin instalatu da oso ondo dijoa. Hemen daukagu OpenBoard. Berez ikusten dugunez, nahiko simplea da. Beste arbeletan bezala baditugu normalean tresna arruntenak idazteko, arkatuta daukagu boligrafoa, ez? Bai, aldatu nahi badugu kolorea, aldatzen dugu kolorea, bai. Hori beste arbeletan bezala. Hemen markatzeko marra eta marraren tamaina bai, aukeratzen dugu hementxe eta ematen diogu lodiagoa. Hau da borradorea, borragoma, bai, tamainaren arabera, fondoak, bai, jarri nahi badugu, nahi duguna, eta beste tresna bezalakoak. Gora ezazue da Arbel Digitala bezalako programa, orduan, posiblea da gehitzea eta programatzea klaseak hementxe. Orduan, eta gero mugitzen gira aurrera edo atzera ikusten dugunez, hemen mugitzen da. Idazten baditu gauzak edo txertatzen baditu bat gauza edo elementuak eta ezazteko erabiltzen hemen borradorea, bai, azun esan detekela, daukagu hemen borradorea. Gero posiblea da konektatzea webgunearekin gauza eta hori, bueltatzen gea Arbelara, eta posiblea da gordetzea artxibo hauek, hementxe, bai. Gero, gertaiteke nik nahi dut zeozer idatzi edo zeozer markatu hemen, ez? Orduan printzipioz, hemen markatzen nahi da bestera batea, printzipioz, posiblea da erabiltzea ikusten dugu, hori posiblea da bueltatzea edo pantailara edo erabiltzea programa, bai. Eta gero hemen daude baliabideak, hau oso ondo dago. Posiblea da txertatzea artxibo bat, hementxe, bai, eman beharko diogu helbidea, posiblea da txertatzea irudia, bai. Ditugun baliabideak adibidez, goaz txertatzen. Orduan, nahi badugu programatu klase bat, esate baterako, hemen badaude aplikazioak matematikarako, aukeratu genuke fondua, nahi badugu, eta hemen jarriko genuke kalkulagailu bat, gauzak egiteko, edo bestakit mapa bat jartzen dugu, eta gauza guzti hauek dagoeneko prestatuta ditugu hementxe, hau da tamainoa ikusteko guztia. Bai, orduan, hau nahiko ondo dago. Eta beste aukera batzuk, nik uste dut honek daukan aukera oso ona da hau, podcast. Orduan, aktibatzen badugu, graba dezakegu klasea eta ez bakarrik hemengo mugimendua, baizik eta hotza. Orduan, erabil dezakegu screencast bezalakoa. Orduan, nik adibidez aipatu nahi badet kaixo, ez da ateratzen hemen oso ondo, vale? Eta hau, azten naiz grabatzen. Orduan, printzipioz, eman behar diot, ja hasi da grabazioa, bai? Hemen ikusten dira segundua eta hori, eta azten naiz nire azalpenarekin, edo gauzak, edo adibidez, kalkulatu, hemen erabil beharko nuke hau, kalkulatu gauzak, eta bar. Eta bukatzen dudanean aurkezpena ematen diot, gelditu. Non dago grabatu duguna? Hemen ikusten dugu, mostrar eskritorio, eta hemen daukagu artxiboa. Orduan, hau da grabatu dugun klasea, eta berez nahiko praktikoa izan daiteke, ematen dugu klasea, baina pantaila edo arbel batekin, eta gainea gero hau gordetzen dugu Classroomean, Moodlean edo nahi digun plataforman. Eta besterik gabe, aukera pilo ditu, eta nahiko erraza da erabiltzeko, erabil badegu inoiz Arbel Digitala, hau erabiltzea oso erraz izango da, baina integratuta daukagunez, hemendik eman dezakegu gure klasea online, eta gainea kombina dezakegu bideokonferentzia batekin nahi badugu. Besterik gabe, espero dut hau praktiko izatea eta hurrengora arte. Ondo izan!